Hazten ari diren herrialdeetan, atzerriko enpresek duten gizarte erantzukizunak ondorio ekonomiko, sozial eta politiko sakonak izan ditu. Enpresa horiek, neurri handi batean, mendebaldeak mundu mailan izan duen nagusitasun ekonomikoaren adierazle izan dira. Horren ondorioz, testuinguru ambivalentea sortu da. Batzuetan garapen ekonomikoaren eragile gisa hartu dira, eta beste batzuetan, mehatxu sozial, ekonomiko edo politiko gisa ikusi dira. Herrialdeen erantzunak oso desberdinak izan dira. Eta Errusia eta Txina dira horren adibide argiak. Errusian, Sobietar Batasunaren erorketaren ondoren, 80 hamarkadan, atzerriko enpresak eta inbertitzaileak azkar eratu ziren, kaos sozioekonomikoaren testuinguruan. Egoera horrek aldaketa politiko sakona ekarri zuen 2000. Urtetik aurrera, Vladimir Putin boterera iritsi zenean. Ordutik aurrera, estatuak atzerriko enpresa handien jarduera bere estrategia nazionalekin lerrokatu nahi izan zuen. Nazionalizazioak, partaidetza publikoak eta kontrol mekanismoak erabiliz. Hala ere, neurri horiek ez ziren modu orokorrean aplikatu, baizik eta interes estrategikoen aurka jarduten zuten inbertitzaileei. Egoera hori errotik aldatu da 2022ko otsailetik aurrera. Mendebaldeko zigorrak eta Errusiaren erantzuna direla medio, atzerriko enpresentzat ezegonkortasun handia sortu da, eta haien tokia gero eta gehiago ari dira hartzen enpresa errusiarrak. Txinaren kasua bestelakoa izan da 80ko hamarkadatik aurrera. Atzerriko inbertsioek funtsezko zeregina izan zuten Txinaren industrializazioan, eta 3 hamarkadaz tolerantzia handia egon zen. Hala ere, Xi Jinping boterera iritsi zenetik, joera aldatu eginda. Estatuak gero eta gehiago arautu eta bideratu nahi du atzerriko enpresen jarduera. Haien estrategiak politika publikoekin eta interes orokorreko helburuekin lerrokatzea bermatzeko, laburbilduz, gorabidean dauden herrialdeetan, atzerriko enpresen gizarte erantzukizuna ez da soilik enpresa portaeraren kontua. Baizik eta estatuaren estrategia politiko eta ekonomikoaren funtsezko elementua.